Egunon, denei, egunon, erakunde publikotako ordezkarik, bestelako eragileak, antolatzaileak, gaur Hernanira hurbildu zaten guztiei ongi etorria. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiot, bai Euskarari Ziurtagiria elkarteari, enpresarean azoka hau Hernanin antolatzeagatik, eta bide batez ere bai Orona Fundazioari azpiegitura hau usteagatik edo azpiegitura hau horrelako ekitalditarako erabiltzeko aukera emategatik. Enpresarearen lana azpimarratu nahiko nuke laburrean, euskararen munduan ibilia geanak badakigulako ze zaila dan lan munduan euskara txertatzea edo euskara eta lan munduaren uztarketoi horrek ze burua uste eta ze lan eman ditun urtetan eta ematen ditun gaur oraindik ere. Eta zentzu hortan euskaraz lan egin nahi duten enpresentzat azoka honek edo enpresarenek bitartekoak, aukerak eta olako foroak eskaintzen ditu lan hortan errestasunak emanez. Ta gaurkoan ekintzailetasuna eta finantziazio eredu berriak da gaia. Ekintzaile berriak euskaraz lan egingo duten ekintzaile berriak izango dira eta ekintzaile berri hoientzat gaur hemen elkartu gean eragile publiko, pribatu zein bestelako eragileen elkarlana eta laguntza ezinbestekoa da. Ideia edo proiektu berria daukan pertsona edo talde batentzat bide hortan laguntza hori eskaintzea ezinbestekoa delako. Idei hori garatzen, formazioa dela, espazioak diala, aholkularitza dela, nolabait bide hortan, bide lagun edo akompainamendu hortan hemen gauden eragile askon parte hartzea beharrezkoa da. Bukatzeko gaur oso ezaguna, bueno, ezaguna aspalditi, baina gaur asko entzuten dan izen baten Joseba Sarrionaindiaren esaldi batekin bukatu nahiko nuke. Joseba Sarrionaindiak dio euskara dela gure territorio libre bakarra. Beraz, euskararen territorio ontara ekintzaile berriak erakarri behar ditugu, ekintzaile euskaldunak behar ditugulako, hornitzaile euskaldunak behar ditugulako, aholkulari euskaldunak behar ditugulako, komunikazio enpresa euskaldunak behar ditugulako, gu herritarrok, bezeroak, euskeraz lan eta bizi gaitezen. Eskerrik asko.